Beste urte batez, Urretxuko Musti taldeak Realeko Lehen taldeko, Nesken taldeko eta Urola Kirol elkarteko taldekide honen ari sariak eman zituen. Sari berezi honen laugarren edizioa da aurtengoa. Musti Mujikak zituen giza eta kirol baloreen oroimenean sortutako saria. Urtero, hola gogoratzen gagatik nire anaiaren izena. Gainera asko markatzen du bere espiritua, zatik oso lagunaren laguna zan eta leialtasuna eta konpainerismoa eta horrelako gauzak asko baloratzen zituelako. Honakoan, sarituak Xabi Prieto eta Larraitz Lukas izan ziren. Bueno, oso pozik nago, zeren bueno, sari bat jaso dut oso maitatu baten peina baten eskuz, eta bueno, eskerrak emaian nahi nituzke beraiet. Egia da batzuk, semate dituzten sariak, normalean individualak jokuari emanaldiko sariak diala, eta saria oneretzat garrantzi handikoa daka. Momentu zail hauetan, txuri-urdinei etzaile zaletu fidelen animoa faltako denek argi baitute zer egingo duen taldeak igande honetan Espainolen kontra.